Beraz, historia, beraz hemen eskualetxean duela, uste dut, iraikia izan zela, duela, 25 urte, holako zerbait, eta gero, bazen, kantu talde bat, bada, beti kantu talde bat hemen, deitzen dena Anaiki, eta 2006an, uste dut ziren, bospasei, uste dut ziren, bospasei kantari, Anaikiko kantariak, en fait, elkartu dira eta remonte, bon, behar dugu, errugbi talde bat sortarazi. Beraz, 2006an egin da hori. Eta, beraz, bon, hastapenan erraitez zen, gehiago zirela kantariak errugbianari, eta ez zinez errugbilariak kantuzari, egizatu zu. Beraz, nibela askin ona zen, eta hortakoz 2012an pentsatzu zuten, berba, eta federazio hortan esartzen ari da. Beti baduzu profesionalak eta gero, azpirokoak, eta gura beste batean da. Eta hori, jende askok maite dute, ez du hainbeste denborarik hartzen, zure astean eta nahi, eta gehiago ere da giro ona ukaiteko jokalarien artean, eta beste taldean artean ere. Eta gehiago giroa eta plazegaren zat. Ezaguna gira, lehenik gure nibelarekin, lau aldiz txapeldunak izan ondotik. Baina ere gure nola egan, eta pesta giroaren zat ere. Beraz, lehenik bazin nuen eskualetxea hemen, eta gero izan da errugbi taldea, eta zentuenen izanez, gero ukan dugu estadio bat, deitzen da Pablo Neruda, aski hurbil da, ama bos hoi minutu oinez, hemendik, Pablo Neruda estadioa. Gero hori olimpikoen zat hartua izan da, Saint-Denis, da departumendu guzia, ez da izigarri, gauza hainiz badira olimpien zat hor, beraz, estadio guziak kasik hartuak dira. Beraz, kuble guziak, urrubia, baren ere esango baloia eta dena, behar dute mugitu pixkat bosbasea hilabetez. Mugitu nahiz, aski, asko, mugitu nahiz. 2018an harrien bukaeran, etorri nahiz hemen, bai. Sei urte. Bai, hori da, kasik sei urte, bai. Iria ondiak maite ditut orain, eta hortakotz Parisez, igazki maite dut.